Gero etorri ziren apaiz gazte batzuk, porque Don Pedro, como san, apaiz, el párroco aquel, Largo de Guernica, más malo que oso txarra gaiztoa zan. Adibidez, gure kuadrillakoak eukien duzen unas palabras, porque gizartetxea egin zana, Durangoan, eta guk eskaten genuen lokal bat, han batzeko eta egoteko, eta ez zigoten izten. Eta ni gogoratzen dut handik etorri zirela apaiz gazte batzuk. Eta bat zan Don Luciano, Enrique zan, de la Acción Católica, Don Enrique, eta Luciano zan, oso gorria eta iraultzailea Durangorako. Eta ziren oso lagunak Gurutze Arregirekin, Ander Manterola be horri bilzan bitartean. Baina Luciano eta Enrique eta beste bat, ez dakit, horrek ziren ja Andramariko apaizak. Eta Don Luciano garajetik pasatzen zen, bizikleta hartu, aita gurasoen garajetik. Eta joeten zen San Faustoetara, besara ematea, eta bere sermoiak ziren, oso aurrerakoiak, eta... Baina nik ja hor, ja nengoen de vuelta.